Ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Bideo honetan, sonatua hitzak zer esan nahi duen eta nola erabili behar dugun ikasiko dugu. Euskarazko zenbait hitzek gaztelerazko hitzen antza badute ere, ezin dira testuinguru berean erabili. Hitz horietako bat sonatua hitza da, eta ospetsu hitzaren esan nahi bera du. Adibidez, Euskal Herriko kantari sonatuak esaten dugunean, Euskal Herriko kantari ospetsuez ari gara. Beraz, kontuz, euskarazko sonatu izateak ez du gaztelerazko sonarra ditzaren adierarik. Beraz, erdaraz esaten bada este disko suena bien, euskarazko ordaina ezin da izan inolaz ere disko honek ongi sonatzen du. Hortaz, zer erabili behar dugu euskaraz gaztelerazko sonar hitzaren ordez? Ondo entzuten da, edo soinu ona du bezalako formak erabiliko ditugu euskaraz. Adibidez, orkestra ondo entzuten da kurtsalean. Soinu honeko gitarra da hau, soinu ona du gitarra honek. Horrez gain, gaztelerazko sonarra ditzak beste adiera bat ere badu. Hain zuzen ere, euskarazko ezaguna iruditu adieraren parekoa. Beraz, gaztelaniazko tukara mesuena esaldia itzultzeko, ez dugu sonatu aditza erabiliko, ondorengo formak baizik. Ezaguna iruditu, antza hartu edo itxura eman. Hau da, zure aurpegia ezaguna iruditzen zait esango dugu. Goazen praktikatzera. Mutil horiek, zaizkit. Bai, asmatu duzu, mutil horiek ezagunak iruditzen zaizkit. Abesti hori asko gustatzen zait. Hori da, abesti hori asko gustatzen zait, soinu ona du. Gure herrian pertsonaia asko daude. Ederki, gure herrian pertsonaia sonatu asko daude. Gogoratu, musikari sonatu asko daudela, soinu ona duten abestiak egiten dituztela, eta horregatik beraien aurpegiak ezagunak zaizkigula. Hurrengora arte!